Argazkiekin bideoak egiteko edo pases de fotos egiteko tresna batzuk daude. Hau, Kizoa da. Beti bezala, edo eman izena, edo sartu aplikazioan. Lehenengo gauza da, argazkiak gehitzea. Klikatu eta hautatu nondik hautatuko dituzu argazki horiek. Hartu eta itxatxi. Behin igota argazkiak, argazki hauek daude zure biltegian. Denbora lerrora eraman behar dituzu banan-banan. Hartu bat eta eraman arrastaka. Hautatu nola agertuko diren argazkiak. Goian dagoena da, zure biltegia azpian dagoena da bideoa. Eta errepikatu prozedura argazki guztiekin. Bigarren gauza da transizioak. Argazki batetik bestera pasatzeko, erdian dagoen T horretan gainean jarri nahi duzun transizioa. Hirugarren pausoa. Efektos. Hau da, banan-banan, argazki guztien diseinua aldatzeko. Adibidez, hau da, liburu bezalakoa. Gehitzen badugu efektu hori lehenengo argazkian, begira nola geratzen den. Liburua balitz bezala. Laugarren pausoa. Tekstua gehitzea. Argazki bakoitzari gehituko diogu testu bat, hautatu diseinua, eraman arrastaka jarri irudiaren gainean, eta gero idatzi nahi duzun testua. Alda dezakezu tipografia, tamaina eta baita kolorea ere. Hurrengo pausoa, animaziones. Da, pegatina batzuk gehitzeko. Hurrengoa, musika edo ahotsa. Musika gehitu nahi baduzu, batzuk daude ja Kizoako biltegian. Zurea igotzeko, klikatu agregar musika, hautatu abesti bat edo zure ahotsa, eta gehitu. Begira, hor azpian, geratzen da abestia. Eta bukatzeko, herramientas. Da, azken pausoa. Bideoa izendatzeko, personalizatzeko irudien iraupena, transizioak, dena egiten duzu hemendik. Bukatzeko, klikatu guardar, Kizoan gordetzen da zure bideoa, eta orain, edo sare sozialetan partekatu edo deskargatu, doako bertsioan, minutu bateko bideoak egin ditzakezu. Klikatu deskargar, hautatu formatua eta tamaina, eta bukatzeko, eta alde horretatik Kizoa berezia da, bideoa ailegatuko zaizu korreora. E-posta irekitzen baduzu, hor duzu esteka bideoa deskargatzeko.